Horren barruan noski eta haur eta gazte literatura bezala aurkeztu behar baldin badegu noski elementu asko ditu ezaugarri asko haur eta gazte literaturari dagozkionak. Daude abenturak, daude bidaiak, daude amorioak, eta idazten ari nintzen bitartean dudik gabe inguruko zenbait gauza ere tartekatzen zitzaizkidan. Horregatik nire ados baldiman hau aintzinek aipatu duen guzti horrekin gehituko nion, Amanderi Puia izateaz gain badaukala errealismo kritiko, haur eta gazte literatura deitu zaion korronte horren kutsua, nabarmena. Oda, aipatuten da, nahiz eta dana nahiko fantasiotxo izan, aipatuten da gaur egungo errealitatea edo erasoa. Demagun krisia aipatzen da, kapitulo baten izena krisia da, beraiek hasten dira bizitzen ilusio herrian, baina desilusio herrian joan behar izaten dute, ziurgabetasun horren izenean ere beste kapitutola eta abentura daude, eta noski bukaeran etzako idazteko delikatuena eta gozagarriena izan zen. Elkartzen dira nolabait bi personaiak. Elkartzen dira modu batean, orain ezin dut, nolabaiteko intriga badauka. Zergatik maitagarri bat? Egia da, nahi maitagarriak inoiz ez zaizkit gehiegi interesatu. Behar bada horre iritzi batzuk izan ditulako, eta nahiago izan dut beti Sorginen irudi horren inguruan kokatzea. Baina egia da kasu honetan, maitagarriak eskaintzen zina zerbait Sorginak edo eskaintzen ez duena, eta da hilezkorrak direla. Ederrak, algustidunak, onak, eta hilezkorrak. Eta nik behar nuen hemen, eta ideia horren inguruan naiz, pixkat protagonista giza tiarra dalako hil behar du, eta bere lezioa eskatu behar du, nahi badimadu bentzat. Maitagarria hor dago, denbora guztia berentzako dago, hor etengabe kapitulo bakoitzen atal bakoitzen errepikatzen den denboraren inguruko lelo bat, berentzako ez da denbora pasatzen, eta eternidade kutsu hori hilezkor izatearena, niretzako zen beharrezkoa, gure bizitza mugatua eta hilkor hori zentzua emateko, ez da. Desio hori noiz bete.